Dantzetan egon gara fanfarrearekin, dantzariekin, baita txarangarekin ere bai, eta orain txikienen gana urbildu gara, izan ere San Fermin txikiton nola ez, ez ziren falta entzierro txikia eta bertako zezenak. Beraz urbildu gaitezen eta ikusi ezagun ze ongi ari diren pasatzen aldezarreko umeak. Entzierro txikira etorri eta aurre eta gurasoz beteta dago eta hemen gurasoetako bat lagun artean dagoena goxo-goxo, zure izena? Iñaki, kaixo, egunon. Egunon, Iñaki, bueno, konta iguzu, zu hemen bizi altzara? Ez, ni Bustintxurikoa naiz, baina igoin gara ba, goiz pasa eta egun pasa. Gustoko dituzue San Fermin txikito eta inguruan sortzen diren besta giroak? Bai, zugarri polita dira eta oso gironekoak eta primera pasatzen dugu hemen. Aurrekin etorri altzara. Bai, horti dabil, zezenekin, aber ez den galtzen. Orduan plan ederra da ere bai aurrekin egiteko eta disfrutatzeko, ez da? Ez dago besterik, umeekin nio behar dugu eta gustora. Eta zein izaten da pixka zuen asteburuko plana? Ba, goizetik iko gera, korrosa ikusi dugu pixka bat, eta orain umetxokin fanfarrekin eta ibili gara, dantzariekin, gero orain zezentxoekin, eta gero bazkalduko dugu, eta gero gerokoak ikusiko dugu. Ederki, orduan plan politia lagun artean egiteko, eta asteburua gaina denbora onarekin eskertzen da, ezta? Bai, eguraldi erra dago, epel-epel, beraz, gustora ibiliko gara. Eta aurri gabe ibiltzeko tartetxorik edukiko alduzu edo, ja hori ezindezkoa da. Ba, urten utzi dugu. Beste urtetan bai, baina urten, bueno, gauzako lehatorri dira eta olartu ditugu. Ederki, ba, mila esker, ongi pasa festak eta ikusiko gara. Mila esker, ondi pasatzek ere. Ale, agur. Bezala San Fermin txikito txikiendako da gehien bat eta horregatik etorri dire etxeko txikienak bestak ospatu eta gozatzera eta hemen ditugu haietako batzuk. Zuen izenak? Sara, Naia, Gaizka, Ane. Bueno, kontaigu zuen, nondik etorri zarete zue? Nik Artikan, Artikatik. Denak etorri zarete Artikatik? Ni Perrosuzu. Eta urtero etortzera zarete ona festak ospatu? Bai. Eta norekin etorri zareko? Nire lagunarekin eta nire gurekin. Ah, familia eta lagunarekin etorri zareko? Bai. Eta ber, zer egin duzu goiz honetan? Noraindik ezer. Ibili zarete korrika zezenekin? Eta dantza pixka egin duzu? Baina, intentzio alduzu dantza pixkatxe bat egiteko? Ez, ez aizu gustatzen dantzatzea? Niri pixka bat. Pixka bat bai, eta zer da gehien gustatzen zaizuena festetatik? Niri jolastu futbolarena. Bai, futbolan jolastu gustatzen zaizu? Asko. Eta arratsaldean ere etorriko alzarete Iruñara? Bai. Orduan arratsaldean ere emango duzu pasio bat eta pasako duzu ongi ongi lagunekin? Bai. Ederki, ba, disfrutatu pila bat eta ikusiko gara, bale? Gerarte politiak! Yeah.
Eta hementxe dugu gure korporazio berriko neskatxa, zure izena nola zen? Maider. Maider. Maider, gaur ere kalera eta jendeak ezagutzen alzaitu esaten aldizu zu korporaziokoa zara. Ez. Ez? Eta norekin etorri zara? Nire amarekin. Zure amatxorekin eta hemen txarangan jotzen duzu amatxo? Ez. Eta gustatzen alzaizu hemengo txaranga poli jau? Bai. Eta dantzatzen gustatzen zaizu? Bai. Eta zer egin zenuen atzo? Motorretan montatu nuen eta gero ikusi nituen dantzak. Eta ilusia egin altzizu motorretan ibiltzea? Bai. Noizbait ibili zinen olako motorren batean? Ez. Eta gaur zer egin behar duzu? Libre. Gaur libre eta lagunekin egoteko? Bai. Ba, disfrutatu pila-pila bat eta ikusiko gara, bale, Maider? Eskerrik asko. Gero arte polita. Agur. Egon gara txarangarekin, egon gara fanfarrearekin eta hemen dugu elektro txaranga eta bertako musikari bat. Zure izena? Joseba. Bueno, konta iguzue, nongoa zarete zuek? Hemengoak, eskolakoak. Ara, orduan, urbil-urbilekoak. Bai. Izan ere, elektro txaranga hau osatzen dugunok, guztio gara San Francisco Eskola Publikoko gurasoak. Bai. Sortu zen hemen eskolaren inguruan. Eta hori, eta gaur ere aterako gara hemen bueltaxe bat ematera, ba pixka kalea girotzeko. Eta pixka zeintzuk izan ziren zuen helburu orokorrak taldea sortzeko eta kalez kali biltzeko? Ongi pasatzea eta elkarrekin ere bai gurasoen artean lotura hori. Bai, azkenean hori bestela lotura plaza bakarrik egiten duzu eta bueno, ikusita eskola honetan denetari dagoela eta jendea prestegoela olakoak egiteko, batek teklatua jotzen duela, beste batek gitarra ez dakiz zer. Ba hori, osatu genuen hau eta honekin damatzago ja, ez dakit, hiru lau urte edo eki, ez dakit. Ederra, orduan guraso gehiago sartu ala, guraso gehiago etortzen dira elektrotxarangara edo pixkat itxia da zentzu? Ez, irekia dago eta izan ere eskolako festan funtzionatzen du iaia ba, karaoke gisa. Oda, jendeak eskatzen du, nik kantatu nahiko nuke ez dakitzea abesti eta orduan, abesteri prestatzen dugu, aukerak eta hori egiten da ikastaroen hasieran, orain izan ere ja zerrendak irekita daude. Eta hori, eskolako edo nork zerbait kantatu nahi badu, ba, eskara egiten du, guk egiten dugu alegina ba, besti hori sortzeko, musikalki, eta gero festaren, eskolako festaren egunean, ikastutzearen amaieran, ba, pertsona horrek kantatzen du hemen jende guztiaren aurrean. Bueno, orduan, martxoso xamarrak zarete hemen, baduzu egiroa, saltza eta seme alabekin ateratzen alzarete. Bai, normalean, oza, hemen dauden gehienak, gure seme alabak dira. Orduan, ederki, guraso eta aurrak animaturik eta ze estiloko musika edo ze kanta jotzen dituzue? Ba, esan dituzuan bezala, jendearen eskaeren arabera sortzen dira gehienak eta... Euskal musika izaten saiatzen zarete? Bai. Eta bestela ere euskarazko bertsioak egiten ditugu. Hau da, hartu, adibidez, euskaraz kantatzen ditugu, bueno, ba, hori, ba, ertzainak, neu gorriak kortatu, eta lakoak, baina bestela ere, ba, Metallica euskaratu dugu, The Pogues euskaratu dugu, Queen euskaratu dugu, Ramones, ba, denetarik. Orduan euskaraz bizitzeko modu bat ere izan da, ezta? Bai, izan ere, claro, dere duko eskola publiko batean, ba, ezinbestekoa da, ba, bintzat, punturik jartzea. Bai. Ba, disfrutatu pila bat gaurko egunaz, mila esker eta ikusiko gara. Oso ongi. Gero arte bolitza. Haupa, ongi pasa. Thank you.
Thank you.
festetan garrantzitsua da dantzatzea, lagunekin egotea, edatea pixka bat ere bai, baina garrantzitsuena, tripak bete, eta gustora mailan eseri, eta lagunekin egotea da. Horregatik kaldereteak ditu alde guztietan, eta alde zarrean ere ospatzen dira. Eta honata hurbildu gara, kalderete ezberdinak nola prestatzen dituzten ikusi, eta bertako jendearekin egoteko. Etorri gurekin, eta ea zer kontatzen diguten. Eta hemen txagode kalderetetan urbildu gara ona eta begira hemen badaude kalderete batzuk ja bor-borka eta hemen jateko prest dauden pertsona batzuk, zuen izenak? Ni Fernando. Bueno, konta iguzu, norekin etorri zara gaur kontan? Lagunekin beti etortzen geha, oain dela ja urte askotatik. Eta igual ja, goi urte da mantzagu honea etortzen eta, bueno, gustura. Hemen daukagu da data eta lagun guztia beti gatozonea eta oso guztua bai. Udan aldezarrean bizizarete denak? Keba, inorrez. Bueno, ez, batzuk bai, igual erdik edo. Baina beste batzuk ez, Iruñan eta Nafarroan da ez egit, beste lekutan bai. Bertze lekutan, baina beste hauek ezin dire galdu ez gara. Ez da galdu bai. Guztokoak dituz? Hau, ustaiaren seia, baina berdin antzekoa farekoa bai, guztia manea. Orduan, San Fermin txikito zuen dako garrantzia undikoa da, eta beste egiteko gainera herrikoiago eta goxoa, ez da? Bai, primeran. Asko gustatzen gaitu eta bai, beti honea gaur, bai. Ederki, eta gaur bazkaltzeko zer egin duzue? Pues bueno, kalderete beti bezala, ez dakit nik ez dut eus prestatu, nik bain txebertan ariatu naiz, eta ja dena prestatu da, zeo minio. Orduan, sukaldari fina. Bai, fina egin ez. Nik ez, minio, beste batzu ja, urte batzutan ja irabazin dutela, eta hozi gai txapelketa, eta bai. Kategorikoa, eh? Bueno, baina hori depende ze urtean, eh? Baina hori dungera guri konbidatuko aldi guze, pixe probatzen. Beti soberan daukago, oseak, etorri nahi baduzu, eh? Beti pres, osea, nahi zuen. Mil esker eta ongi pasa, bai? Berdin. Arte, aio. Lagunekin datoz batzuk, bertzo batzuk familiekin, eta hemen dugu haietako bat, zure izena? Horreaga. Bueno, zu norekin etorri zara? Pues kuadrilla batekin, lehen txikia zen, da poliki jungi animatzen eta handitzen nahi geha. Orduan ez dakizema gauden, hogeita ma bosteldu eta beste aur. Orduan aurrekin eta lagunekin etorri zarete, ez da? Bai, hori da, bai. Eta auzokoak zarete, donola ezagutzen duzu elkar? Bueno, bai da, kuadrilla oso bitxia da, ze hau da, lehen gaztetxeko, kuadrilla bada, han borrokatu zuten gaztetxean. Eta geroztik, bueno, inguruan ibiliganak eta lagunak eta lagunen lagunak eta horrela joan da pixka eta honditzen. Zeona, orduan elkarrekin harremana gaztetatik batzuk eta horrek ere indartuko dut aldea eta emango dio izaera bat, ez da? Bai, hori da, bai, eta bueno, baituzte bilkura pare bat urtean eta orduan hemen biltzen geha, hau beba da, oitura honak ez dira galdu behar, txarrak bai. Hori arrazoi guztien bat izuz gainera eta orduan hemen San Fermin txikitura etortzen zarete bazkaltzera eta bertzegunetan ere bauze planen bat egiten duzue? Bai, baina horrela bereziki, orain ez dakat buruan, ez dut bururatzen eska. Eta gaur egoizetik etorri altzarete kalderetea prestatzera? Bai, bederatzietan toki hartzera, hori garrantzitsua da, bai, itzala garrantzitsua da horrelako egun batean. Bai, arrazo. Hor da, bederatzietan ja, eta ja, hasi dira kalderetea prestatzen, eta untxik kalderetea, bueno, badakizue, lehiaketa da gola. Lehiaketa da, ia zirabazi genuen. Bai, ia zirabazi genuen, eta eman ziguten txerrikume bat uste dut, eta mandala da. Eta aurten ez dakit hortxe biliko geha, kontu zibili. Eta epailean nor ditugu? Ez dakit, baina horren txenua erostera, ez dakit ardo pixka batekin edo zerbait. Arrason giten duzu, haber suertia baizun, eta aurten ere xerrin bat edera ematen duzen etxera, ez dala? Hori da, batez ere giro hona, da gustora egon, eta bai, hori da. Ba, mila eskerra hundit, ongi pasa, eta ikusiko gara edo hemen. Hoxe, hori da, ongetorri jaietara. Bale, mi eskerra jo. Agur.
Eta bazkal ondoko ordua iritsi da, hemen elkartu gara alde zarrean gabiltza aldetik aldera, ikusi ze giroa dagoen, jendea konten dago, bazkal ondoan sortzen den giro pollito horrekin. Eta hemen aurkitu dugu bazkaritik atera berri den eskatxa bat, zure izena? Ainhoa. Bueno, Ainhoa, zu norekin etorri zara gaur kontan bazkaltzera? Kuadriakoekin, etorri gara hemen bajera batera eta hor bazkaldu dugu. Azkartan hartu dugu jatekoa eta hemen gaude, oso gustora. Ederki, orduan gironean beti gustora hartzen dire bestak. Bai, orain de sobremesa pixka bat, abesten, edaten pixka bat ere bai, eta oso ongi. Giroan sartu eta gero gauean ere aterako altzarete pixka bat. Ez dakit, hasta que el cuerpo aguante pixka bat. Baina momentuz, egunean zehar, eta ya está. Alare, girotua dago kuadria? Bai, bueno, batzuk, beste batzuk baino gehiago, baino oso ongi, bai. Ederki, ba, disfrutatu pila bat gaurko eguna eta ikusiko gara, Ainhoa. Vale, mi esker. Gero arte pollite. Zuei, aio. Eta haietako bat engantzatu dugu, zure izena? Ne izena Jon. Bueno, Jon, norekin etorri zara bazkarira? Ba, begira, bauka bat biru lau lagun, bueno, desperdigaos. Ai. Eta haiekin etorri zara? Bai, bueno, eguna pasatzera, a ber. Orduan ez zara aldezarrekoa? Bai, bueno, burlatakoa, baina hemen bizi naiz lau urte. Ja etxeko bezala, ja. Orduan hemengo bestak bereseak aldire zuretako? Bai, hombre, noski. Eta ja. Zer egiten duzu San Fermin txikitotan? Bueno, ba, ateratzen gara amaiketako hartzera, eta gero bazkaria, eta bueno, ateratzen dena. Orduan tragotxo bat. Eta parranda, hori. Ederki, ba, disfrutatu pila-pila bat, eta ba, ikusiko gara. Apa, ahi, esker mille. Jatorrenen gara, urbildu gara. Hementxe dauzkagu denetatik, hemen dago Iker, zer moduz Iker? Ongi, ongi, oso ongi, oso ongi. Bueno, juerga egitera urbildu zara norekin? Bai, bai, pixka, lagunekin, lagunekin, hemen. Eta giro hon aldago, San Fermin txikitor. Bai, bai, bai. Kalean hemen baino gehiago, baino badugu hor bazkaloste jatorra eta oso gustora. Eta zer bazkaldu duzue? Pues antzumea, antzumea. Entxaladakin eta pues, urraiazpiko pixkat eta hola. Elegante eta trago batzuk hartu eta besta pixkat ez da. Trago batzu baino gehiago ja, baina bueno, oso ongi, oso ongi. Ederki, ba ongi pasa, Iker, ikusiko. Vale, mila esker, mila esker.
kaixo, kaixo denoi, eta gora San Fermin txikito. Kaixo, zure izena zein dugu? Bai, bai. Zein da zure izena? Nire izena Javier da. Javier, Javier lehenengo urtea da Euskaltegian, baina alare animatua dago Euskara ikastera eta Euskaraz bizitzera. Oso animatua, bai. Eta gustatzen alzaizu Euskaraz ikastea? Oso, oso, nik Euskaraz biziki gustatzen zait, eh? Eta zai alda Euskara ikasteko? No, ba, ezer? Ikasteko Euskaraz zai alda. Zai alda? Zai, difícil. Ba, oso, oso zaila, oso zaila, eh? Baina poliki, poliki... Ari zara, bai, bai. Eta gaur norekin etorri zara festetara? Norekin, nire lagunak, hori da, bea, ahi ba. Hau da, nire lagunak. Oso jatorra dira, denak, oso jatorra. Oso jatorra, juerga pixka bat. Bai, baina pixka bat, eh? Eta gero etxean. Eta gero etxean euskaraz praktikatzen, ez da? Bai, eta ikasten euskaraz, beti, egunero. Haupazu, ba, disfrutatu festetaz. Eskerrik asko. Eta animo euskararekin, lortuko duzu. Bikain hitz egitea eta oso ongean izan aia dagoeneko. Eskerrik asko eta ondo pasa. Venga, agur. Osteko emozioa, larunbataren emozioa, eta hemen txegon gara giroa pixkat grabatzen, haietako batzukin hitz egiten, eta agurtzeko ordua da guk ere nahi dugulako San Fermin txikitetaz gozatu eta jende artean ibili. Beraz, erraten dugun bezala, mi esker horregotiagatik, guri ikustegatik egunez egun, plazerra handia izan da zuei transmisio hau egitea eta nahi duzen arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.